Urteberria martxan da, eta gaztelekuak urteberriko asmo berriak betetze asmoz, neguko ikastaro sorta aurkeztu berri du. Guztira, 6 ikastaro berri eskainiko ditu. Barreterapia, ahots tailerra, oinarrizko sukaldaritza ikastaroa, gitarra elektrikoko astapenak kurtsoa, dantza tailerra eta grafiti ikastaroak. Barreterapia ikastaroan, barre egiteko erabiltzen diren teknikak ezagutuaz, gorputzeko tentsioak askatzen ikasiko da. Gorputz espresioa, jokoa, dantza, arnasketa ariketak, masajeak edota benetako barrea eragiten duten moduko ariketak eginez eskainiko da ikastaroa. Barreterapian, norbere buruarekiko, ingurukoekiko eta bizitzarekiko ikuspegi hobea izaten ikasiko da. Ikastaroa orokorrean, nork bere buruaren trebetasunez jabetzeko, beldurrei aurre egiteko, edota nor bere burua posez, ilusioz eta humorez betetzeko baliagarri izango da. Ikastaro hau, ostegunetan eskainiko da, arratsaldeko 5:00 7:00. 15 aldiroko 5 saio izango dira, otsailaren 3 hasita. Barreterapia nerabeei zuzendua dago eta doakoa da, baina 5 eurotako bermea ordaindu beharko da. Hala ere, ikastaroan 160ko asistentzia izan ezkero, ordainduriko 5 euro horiek itzuli egingo dira. Ahots tailerrak norberaren ahotsa ezagutzen eta adierazten erakutsiko du. Talde barruan sortzen den dinamikari ere garrantzi handia emango zaio. Ahots batek ez du esaterako beste bat tapatu behar, ez da besteak baino politagoa izan behar. Ikastaroan, ahotsekin jolastuko da. Soinu ezberdinak bereizten ikasi eta ahotsen arteko harmoniak sortzen saiatuko da. Horrela, improvisazioa landuz eta teknika ezberdinak ezagutuaz. Ahots tailerra astearte arratsaldetan izango da 7:00 9:00. Otsailean hasiko da eta 10 saio izango dira. Edonork parte hartu ahal izango du tailer honetan, eta bere prezioa 53 eurotako izango da. Gazte txartelarekin ordea 27 euro. Oinarrizko sukaldaritza ikastaroa ere eskainiko du gaztelekuak. Gaztetxoei zuzenduta dago eta sukaldean autonomia irabaz dezaten oinarrizko kontzeptuak erakutsiko zaizkie. Ikastaroan zehar, produktu ezberdinen kontserbazio eta elaborazio moduak, oinarrizko plateren prestaketa eta oinarrizko postregintza landuko dira. Sukaldaritza ikastaroa Igor Gorritik emango du eta larunbat goizetan eskainiko da 11:00 ordu bitartean. Otsailean hasi eta 6 saio eskainiko dira. Prezioa 37 eurotakoa da, baina gazte txartelarekin 19 euro besterik ez dira ordaindu beharko. Gitarra elektrikoko astapen kurtsoa ere eskainiko da. Gitarrarekin erabiltzen diren teknika desberdinak ezagutzeko kurtso praktiko bat da. Kurtsoan parte hartu ahal izateko ez da solfeoa jakitea behar. Izan ere, idazkera musikalak, zifratuak eta tablaturak irakurtzen irakatsiko baita. Zerotik hasi eta ikasleak gitarra elektrikoaren teknikak eta kontzeptu musikalak zein erritmikoak ikasiko ditu. Ikastaroa otsailaren 9:00 hasiko da eta asteazkenetan eskainiko da 6:30 8:30 bitartean. 51 euroko prezioa du, baina gazte txartelarekin 21 euro izango dira. Dantza tailerra ere antolatu du gaztelekuak. Ikastaro honek erritmo ezberdinetan gorputza astintzeko aukera emango du. Kalde erritmoez gain, erritmo latinoak ere ikasiko dira. Hala nola, hip-hopa, funkia edota salsa ikasteko aukera izango da. Ikastaroa asteartetan eskainiko da 6:00 8:00 eta 14 eurotako prezioa izango du. Gazte txartelarekin erdia kostatuko da. Azkenik, grafiti ikastaro ere antolatu da. Ikastaro honen bitartez, gaztelekuko egongelako grafitia eraldatu nahi da. Horretarako, 3 artista ezagunak parte hartzaileei spray teknika ezberdinak irakatsiko dizkie eta azken bozetoa behin osatuta 17 metro luzerako horma margotuko da. Ikastaro hau ere doakoa da, baina 5 eurotako bermea ordaindu beharko da. Ikastaro hauetako batean izena eman nahi duenak, dagoeneko zabalik du epea eta urtarrilaren 28 bitartean egongo da zabalik. Gaztelekuan bertan eman beharko da izena.